Gure etxe Ameriketan egon zan, eta gure etxe erretzaile izan. Torzan nien, bigarren bider pentsaten dut, izan zala. Bere buelta baten, lagun batek, joan zaldua, beran lagun handiz izan ezatzu, alabik erretzen zu. Gure alabik ez dugu erreko. Nire urreinaz behintzet, zure alaba nagusizek, zure alabiek, mutil txikizek erretzen da. Nire urrein ez da berreko, gure etxe ertzaile esan, baina 24 urtera arte, soldadutzie pasa arte, ezin ban beran aitzen neurrien. Eta behar bezate eman, gu, 24 urtera arte ezin den nule beran neurri. Erretzen bagenu. Baskari baten, Baskar duta gero, nik olakorik enema jagin. Nire duka paketiatara eta etxe guzu zegarro bat, eta etxe ditzu zan, hartu nintzostan zegarro bat. Eta gero nebiri ofrezidun atzan, eta nebi partu man, da neupe bai, erregen du zegarro, minazta pasaten ez, zegaitzi pasabide. Handik gero etxakon zen Ameriketara, da Juan Salduak esaten doztan, zute guzu arpeize, zer zure itxek esan doztan ez duzu lerreko, eta barraban horrek ofrezidutza beha itabako, eta ezin izentzu esan, zebez. Baina guk ezkendu jakin nolakorik. Etxe eta beran lagunen arteko konbertsazio izan zen.